Agur, Sahara Arazijoan askapenen brigada gara. Gure helburua Laiunen sartzea zen, Sahara herriaren hiriburuan, eta bertan lan politikoa egitea. Gure bidaiaren hasieratik jarraitzen egon dira. Bi bat kontrol pasaitu oso herri militarizatuta da. Esan diguten hauetik, ehuneko 10 segurtasun lanetan daude. Behin azken kontrola iritsita, entrevistatzi bat egin ziguten, eta pasatzen utzi ziguten. Eta han du bezain laster, taxitik jitzi bezain laster, gure atzetik ibili da, eta hotel baten egin gendu. Login da hurrengo egunen, hangokin junta ginen, eta haien etxen 2 ordu genera matzara, ja polizia etorri zen. Etxetik ateatzea behartu gintuzten, eta etxetik ateatzea behartu eta lehenengo gauza, pasaporte kendu zizkiguten, eta bide osoan zehar inungo argazkirik ateatzea debekau. Furgoneta baten sartu gintuzten, eta mugako kontrolea eraman gintuzten. Azpimarrau berra dago, inungo momentutan ez zizkigutela gure pasaportek eman, inungo momentutan ez zizkigutela itzuri. Behin kontrolea iritsi ginala, banaka-banaka galdeketa bat intziguten, eta batzukin suabegok izan zian arren, beste batzukin bortizki jokau zuen. Azpimarragarria eta ere, telefonoz ez digutela inor deitzen utzi, guztiz indefentzio sakon batean utzi zigutela. Eta bueno. Bai, gero galdeketik buko guztian, danoi taksi batez hartu genduzten, eta bertan ja gure pasaporti eman zizkinu lehenengo aldiz, eta gero taksi juntzan Saharar mugetetik kanpoa, Marrokosea, eta taksien bertan egin hondi egun oso bateko viajea, eta bajau ginenean, hiri baten bajau ginen, da oin hemen gaude, eta esan berratu une oro kontrol poliziala dugula, danak jendia atzetia dugula, eta honek ez daukela etenik. Bai, ez honek garbi usteu alde batetik neste dela nahi ikustia Marrokose gobernu zeidan pasatzen Saharan, kriston zapalketik pairetzen nahi diela, hainbatin esateko kanpotik jutean jendiek, hau da gu bezalako jendiek jasotzen kontrola nolakoan ikusita bertako herritarrak ze kontrol da ze jazarpen jasoko ben, eta Marokoko gobernua epaitzikin batean egitu epaitu baitare Frantziar eta Espainiar estatuek, beste estatu imperialista kolaborazionista danakin batea, erruduna nagusi dielako baitere gaur egun Sahara Marrokosen menpeotien edo Sahara Occidentala bintzat Marrokosen menpeotina. Beste gabe, alare gu jarraituko deula aldanenien bai Euskal Herrien da bai Euskal Herritik kanpo Euskal Herri aske, Sahara aske eta munduko beste herrialde zapaldu daren askatasunen alde, eta beste gabe hoxe. Jotake, animoa nahi, eta... Gora Sahara askatuta!